Kaixo, egunon lankideok, egunon guztioi ikusentzuleok, goietan aireoza sartu du, Euskal Herrian ere aireoza dugu gaur bertan, baina ondorioak oso ezberdina dira, ezta? Mediterraneoan, Levante aldean, Alicante, Valentzia aldean da gaur, Murtzian ere alerta gorria dago, ekaitz handiak espero baitituzte, eta gurean ia eurikontuak ia amaitu dira, oso gutxi bota zuen atzo, gaur goizaldean tarteka marteka busti du, baina orain egunezia, odeiak ere saretzen hasiko dira. Ipar Isurian kosta egingo zaie alde egitea, desenteko odeita daukagu, barnealdera eraman ditu ipar-mendebaldeko haizeak, baina barnealdean eguerdi edo arratsaldeko lehen ordurako ia eguzkia izango da nagusi, eta poliki kostatik ipar-ekialdeko haizea odeiza garbitzen hasiko da, eta gaur eguna bukatzerako ia denean eguzkia izango da nagusi, gero gauean izarratuak. Hala ere, temperaturak gora askorik ez du egingo, eguna atzo baino freskoagotik abiatu da, temperatura minimoak freskoagoak izan dira, eta beroenak 20 gradu inguruan geratuko dira Ipar Isurian, Bilbo, Baiona 21, eta baita Lizarran ere, eta beroena duteran 22 gradurekin. Beraz, arratsaldea fresko xamarra, baina aste osoan esaten aritu nahi izena, ez da? Bihar eta etzi, udazkeneko asteburu dotorrea datorkigu. Hego haizea etorriko da, goizean behelainoa bai, baina bai bihar, bai etzi, temperatura beroenak 23, 25, 26 gradukoak Euskal Herri osoan, beraz, asteburu polita aurretik.